Eskerrik asko, benetan, bihotzetik ateratzen ari zai. Eskerrik asko, Peruren atarrei. Barkatu baino orain, egia esan beharra daukat. Hau dena egin dugu, hemen harrikarotzen hasteko arazoak genituelako, eta bihar ikusten duzue prentsan, Peruren atarrak etorri eta zine hautsi dute oionela. Hori ez genuen nahi, eskerrik asko. Bueno, beste momentuak ez dute hitzegin, nik zaren horretasun bizkatzen dut, ezta, bai? Permiso dokat, ezta? Anuen espero ez lasaixona nazela, nekizen, baina bihotzak buelta txikitxoan indozt, ez baten bakarrik, hilo bider gaur hemen. Ezkerri beroa nire lagunei, nire herrikola, nire herria, izan da nire bizitza. Eta nik beti ez dudan bezala, guk zehindu eta guk indartu behar duguz gure gauzak. Gauzatik bakarrik, geureak direlako. Ez dire, kanpotikan etorriko gure gauzak zehintzen eta indartzen. Horregatik gure lana, abelen lana, epiteren lana, gure denon lana. Jaketa guk gure gauzak zehindu eta indartzen baduguz, gure Euskal Herria luzero eta betiko izango da. Herrikirolak esan nahi dute, gure lan bide, ero gizona, persona mundua etorrezanetik jau, lan hori kirolen bidez egiten dugu eta horrek ikusten dugu zelako antxinako herria den gure herria. Eta bestaldikan hizkuntza. Hizkuntza zintzen badugu, gure herria zaintzen dugu, gure kirola zaintzen badugu, gure herria zaintzen dugu, gure gizartea zaintzen badugu, gure herria zaintzen dugu. Eta horre segi denok aurrera. Eta enaiz bostolaria, baina gure herrian egunken Felipe Santugine. Euskal Herrian zehar ezaguna, oso ezaguna da. Felipe Arrasebeitia poeta zena. Eta berak, Lorales ero horrekin aldi baten bertso bat erakusketa bat egin zuen. Eta harrek esate behen da, aizan da nitzako pizka bat bidea gure euskalduntasuna eta gure nortasuna zeintzeko. Eta Felipe Arrasebeitiak hola kantatu behin. Euskaldun jaio nintzan, Euskaldun naiz hasi, amak egi hostalako, euskera erakutsi, euskera maite, zabiz neugaz beti, euskera hilazkero, ez dut gura bizi. Eta hori horrela da, euskera galtzen badugu, alperrik gauzena. Oparia, gure irakaslea den Maite Rementeriak emango dio. Maite Rementeria gure heziketa fisiko irakaslea eta hemen Oionen eta ikastolan herrikirolen suspertzaile, bultzatzaile eta dena. Egune Ramone lekukoaren replika emango dio baita ere, arabo euskarazeko lekukoa. Eta Ainoak, Jose Angelen alabak, sakutxoa emango dizu haziekin. Orain, mesedez, Eider eta Abel Igo eta hiru omenduen argazkia egingo dugu hor gartxorekin batera. Argazki ofiziala.